Gaur, apirilako 23 liburuaren eguna da. Eta ospatzeko, neuk Argitxo eta mitologia ipuina kontauko zuet. Gozatu! Argitxo, Larrain eta Mendiko leize ezkutu batean jaio zen aspaldi, eta bideiak egitea asko gustatzen zitzaion. Behin batean, Anboto mendiraino joan zen oinez, astiro, mendiz mendi. Oinez zijoanean, abestea gustoko zuen. Bidean, aurkitzen zituen landare eta animalitxoei abestiak erakusten zizkien, eta denek batera abesten zuten. Argitxori asko gustatzen zitzaion bidaiatzea eta lagun berriak egitea. Anbotoko mendietan, Anbotoko Mariren leizea aurkituz behar zuen. Anbotoko Mari zorgin zahar bat zen, eta Euskal Herri osoan ezagutzen zuten. Argitxok katagorri bat ikusi zuen Anboto inguruko baso batean, eta Anbotoko Mariren leizea non zegoen galdetu zion. Katagorriak saltoka leize eskuturaino lagundu zuen Argitxo. Leize eskutuan sartu zirenean, emakume zahar bat aurkitu zuen, zuaren ondoan eserita. Anbotoko Mari zen. Argitxok Larrain eta Menditik zetorren iratxo bat zela esan zion Anbotoko Mariri. Ni Anbotoko Mari naiz, Euskal Herriko zorginik zaharrena. Nire etxean gelditu zaitezke nahi duzun bitartean, esan zion Marik Argitxori. Anbotoko Mariren leize eskutuan egin zuen lo Argitxok, eta hurrengo goizean biak batera gozaldu zuten zutondoan. Anbotoko Marik astiro hitz egin zion Argitxori, oso emakume jakintxua zen. Anboto mendiaren inguruetan izaki misteriotsu asko bizi zela esan zion Marik. Gentillak, lamiak, basajaunak eta tartalo izena zuen begi bakarreko gizon indartsuari buruz istorio sinistezinak kontatu zizkion. Argitxok ez zuen denborari galdu nahi, eta izaki misteriotsu haiek non bizi ziren galdetu zion. Lasai Argitxo, mendi inguruetan oinez bazabiltza, beraiek aurkituko zaituztezu, esan zion Mari lasaitasunez. Argitxo saltoka irten zen leizetik, eta Anboto inguruko larreetan korrika ibili zen goiz osoan, alde batetik bestera. Inguruetako animalitxoak ere berarekin batera hasi ziren jolasean. Argitxok, gentillak, lamiak, basajaunak eta tartalo non bizi diren galdetu zien animalitxoei. Baina animalitxoek ez zekiten non bizi ziren. Normalean, mendi inguruetan ibiltzen zirela esan zioten Argitxori. Gentillak eizan ibiltzen ziren ilundu arte, eta istorio ikaragarriak kontatzen zituzten. Lamiak erreka ondoko harri zabaletan eserita egoten ziren, eta ilea orrazten zuten bitartean abestea gustatzen zitzaien. Basajaunek ikatza egiten zuten Anboto inguruko pagadietan, baina tartalorekin kontu zibili behar omen zen, esaten zutenez. Umeak baitu eta jan egiten zituen. Argitxok animalitxoak agurtu zituen
eta handik hurbil zegoen pagadira joan zen saltoka posposik. Pagoen artetik, kea ateratzen zela ikusi zuen Argitxok, eta pasajaunak han egongo zirela pentsatu zuen. Korrika joan zen baso barruraino, eta arbola erraldoiaien azpian aurkitu zituen basajaunak. Egurrezko menditxo bat egiten ari ziren basajaunak. Zer ari zarete egiten? Galdetu zien Argitxok basajaunei. Egurrezko menditxo hau txondorra deitzen da, eta barruan egurra erretzen dugu, gero ikatza egiteko. Erantzun zion basajaun batek Argitxori. Izarditan zeuden denak lan da lan. Ez zuten asko hitz egiten, baina Argitxori atseginak iruditu zitzaizkion. Basajaunak agurtu eta pago artetik saltoka irten zen Argitxo. Bapatean, 4 gizon ikusi zituen beregana hurbiltzen. Ardilarruz jantzita zeuden eta indartsuak ematen zuten. Kaixo, ni Argitxo naiz, esan zien Argitxok gizonei. Kaixo, Argitxo, gu gentila gara, erantzun zioten gizonek. Abestea gustatzen zitzaion galdetu zioten gentilek gero, eta Argitxok baietz erantzun zien. Gentilek kontatu zioten lamiek ere abesti asko zekizkitela. Laminak oso emakume ederrak ziren. Urrezko orraziak erabiltzen dituzte beraien ile luzeak orrazteko, eta oso abesti politak kantatzen dituzte. Anboto inguruan bizi diren baserritarrak erakartzeko abesten dute lamiek, esan zioten gentilek Argitxori. Gentilak eizan jarraitu zuten, eta Argitxok errekaraino zihoan bidean aurrera jarraitu zuen, lamiak ezagutzeko asmoz. Errekara ailegatu zenean, kantu zoragarri bat entzun zuen, Argitxok, eta laminak zirela pentsatu zuen. Erreka bazterreko harri zabaletan eserita zeuden, ile hori luzea zuten, hanketaraino ailegatzen zitzaien ile fin-fina. Urrezko orrazi distiratsu batzuk zituzten eskuetan, eta Argitxok ezagutzen ez zituen abesti ikaragarriak kantatzen zituzten. Argitxo zuhaitz artean eskutatuta egon zen luzaroan. Bapatean, lamia bat zutik jarri zen eta irribarre egin zion Argitxori, eta Argitxo lotxatu egin zen. Aurpegia gorri-gorri jarri zitzaion, lamiak agurtu eta gero korrika alde egin zuen handik. Errekatik urruntzen hasi zen Argitxo, eta konturatu gabe leize bat topatu zuen. Ez zuen leku hura ezagutzen, bazekien hura etzela Mariren leizea. Leize barrutik zurrunka hots ikaragarriak irtetzen ziren. Argitxok leize hartan nor bizi zen jakin nahi zuen, eta barrura sartu zen. Leizezulo handia zen hura, eta kobazuloaren amaieratik argi bat zetorrela ikusi zuen. Argia zetorren lekuraino joan zen Argitxo, eta su handi bat aurkitu zuen. Suaren ondoan, gizon erraldoi bat zegoen etzanda. Aurpegia ikusteko hurbildu zenean, begi bakarra zuela konturatu zen. Orduan konturatu zen gizon hori tartalo izango zela, eta beldurtu egin zen. Argitxo kobazulotik alde egin nahian zebilen, baina tartalo konturatu egin zen. Argitxo geldi gelditu zen, tartalori begira, beldurturik. Gizon erraldoia zutik jarri zen,
eta Argitxorengana hurbildu zen. Nor zara zu? Galdetu zion Tartalok Argitxori. Ni Argitxo naiz, eta zu Tartalo ez da? Erantzun zion Argitxok. Orduan, Tartalo zutondoan eseri zen, eta Argitxori bere ondoan esertzeko esan zion. Zutan zeukan lapikotik zopa egin berria atera zuen Tartalok. Katilu handiena berarentzat hartu zuen, eta beste katilu txikiago bat Argitxori eman zion zopaz beterik. Ahots sendoa zuen Tartalok, baina ez zuen gizon gaiztoa ematen. Zopa beroa hartzen zuten bitartean, Tartalok Anboto inguruko kontuak kontatu zizkion Argitxori. Tartalok bazekien inguruko animalitxoek beldurra ziotela berari, baina inoiz ez zuela umerik harrapatu esan zion Argitxori. Umeak asko gustatzen zitzaizkion Tartalori. Gaizto itxurak egiten zituen Tartalok inguruko herritarrez babesteko. Behin baino gehiagotan, joan ziren herritar gaiztoak Tartaloren leizera, bazekitelako han urrea zegoela. Urrea? Galdetu zion Argitxok Tartalori. Bai, kobazuloaren barruan urre asko dago, baina nik ez diot inori urre hau eramaten utziko. Horregatik egiten ditut gaizto itxurak Argitxo, esan zion Tartalok. Kriseilua piztu eta kobazuloan barrura joan ziren Tartalo eta Argitxo. Argitxok urre diztiratxuz osatutako haitz handiak ikusi zituenean, txundituta gelditu zen. Gauza ikaragarria zen ikusten ari zena. Orain ulertzen duzu zergatik egin behar ditudan gaizto itxurak Argitxo, esan zion Tartalok Argitxori. Hau, altxor ikaragarria da, Tartalo, esan zion Argitxok, harrituta. Bai, Argitxo, baina guk, euskaldunok, hau baino altxor ikaragarriagoa daukagu, eta ondo zaindu beharra dugu, inoiz galdu ez dadin, esan zion Tartalok. Zein da altxor hori? Galdetu zion Argitxok Tartalori. Euskaldun guztiok dugun altxorrik ederrena, euskara da, Argitxo, euskara. Eta horrela, Argitxo eta Tartalo euskara zaintzen jarraitu zuten, guk egiten dugun bezala. Eta alabazan edo espazan, zar dadila kalabazan, eta atara dadila Euskal Herriko etxeetan. Zuen gustokoa izan dalakoan, jarraitu gozatzen, bai ipuinez eta baita Euskal Herriko historiez.